Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, prestatu eztarriak berotu ahotsa eta hasi laringe ariketak egiten. Gaur otsailak 5 ahots goran edo ozen irakurtzeko mundu eguna da. Lead World nazioarteko erakundearen ekimenez sortu zen mundu mailako egun hau 2010 urtean irakurtzaletasuna sustatzeko asmoz. Dikzioa hobetzen du, memoria indartzen du, irudimena estimulatzen du, aurren garapen neurologiko eta emozionalari mesede egiten dio, estres eta antsietateen mailak gutxitzen ditu. Ozen irakurtzeak onurak besterik ez du ekartzen. Te vi follar y fallar. Y no sé cuándo me gustaste más. Si cuando te contemplé, proclamándote diosa. O cuando te observé, confesándote humana. Confesándote humana. Beraz, eguna ospatzeko gu gaurko egunez jaio eta hildako idazleen liburu zatiak irakurriko dizkizuegu. Peio Otxoteko Bakero gaurko egunez jaio zen. 97 urtean Pasaia Hiria saria eskuratu zuen poesia arloan, eta urte bete geroago Lasarte Hiria saria irabazi zuen arlo berean. Balea Zuri argitaletxearen sortzaileetako bat eta itzultzaile ere aritu da. Bizitza osoa literaturari emana. Pentsa, 2005 urtean Albert Galvani sinologoarekin batera Li-Bai 8. mendeko poeta txinatarraren antologia bat prestatu eta itzuli zuen txinera klasikotik euskarara zuzenean. Urrutira bidalia. Hauxe bere olerkietako bat. Arrazoi baten bila topo egin nuen, ezintasunak keinuen bidez, ezerezaren osotasuna azaldu zidanean. Arrazoi bakarra emaidazu bederen. Bilatu dizkizut bezuloa, hor daude ondoko paretan, hor daude ondoko paretan, eskubateko atzlogiaren eta ondokoaren puntak elkartuta, bigarren eskua jarri duzu, lehenengoaren gisa berean, lau atzek Eta gaurko egunez jaio zen William Burroughs, Amerikako Estatu Batuetako idazlea. Beat Generation delako mugimenduari lotua, abenturazale sutsua izan zen. 1959an bere esperientzietan oinarrituriko Naked Lunch, bazkari biluzia, eleberri bitxia, pornografikoa eta satirikoa eman zuen argitara. Browsen unibertsio gordina The Soft Machine, makina biguina 1961 Nova Express 64 edo The Wild Boys mutil basatiak 71ko liburuetan islatzen da. Gainera 53an idatziriko Junkie liburuan zintzotasun handiz deskribatzen du drogen inguruko giroa. Eta hauxe idatzi zuen. Entzun nire azken hitzak alde guztietan. Entzun nire hitzak mundu guztietan. Entzun zuek guztiok lurreku kontseilu sindikatu eta gobernuok. Eta zuek komun ilun batean egindako itun zikinez babestuta, zebuna ez dena urrupatzen duzuen potentziok. Beti zolua saltzeko jaiobako oien azpian. Entzun ezazue, denoi dei egiten dizuet. Jokalari guztiek ager ditzatela beren karak. Itzul ezazue dena, itzul ezazue dena, itzul ezazue dena. Jokatu ezazue guztia, itzul ezazue dena, jokatu ezazue dena. Denek ikustezatela. Times Square, Piccadilly. hand in hand to the great away at dawn. The writing on the wall said Jesus saves. The writing on the wall mentions honey playing a game with the waves. You can follow a rose wherever it grows. So you could fall in love with Times Square.
square. Gaurko egunez jaio zen Janina Brashi idazle puertorrikarra, El Imperio de los Sueños, Yo-Yo Boing eta Estados Unidos de Banana eleberri ospetsuen egilea. Brashi ezagun da bere fantasia komikoagatik, genero literarioak nahasteko moduagatik eta Spanglisha erabiltzeagatik ere. Ametsen Imperioa epopeia posmodernoa da, 6 poesia libururekin osatua. Brashik tradizio poetiko sendoarekin idazten du eta bere ikuspuntu eruditotik poesia, prosa, antzerkia eta musikatzat har litekeenaren nahasketa bitxia sortzen du. Poetak New Yorkeko hiriarekin duen harreman soziopolitiko, kultural eta linguistikoaz hitz egiten du. Liburu hau ez da liburua. Ez nuen irakurri, bizi egin nuen. Bidez bide bizi izan nuen. Bidean igarlea topatu nuen. Eta aztia ere topatu nuen. Eta atea itxirik, eta atetzarrak, eta atezainak, eta koldarrak, eta hiltzaiak, eta ikuskariak, eta New York iria. Eta iargia, eta eguzkia, eta trumoia, eta maitasuna, eta erioa, eta trena. Eta ezbigiak, eta gerra, eta bomba atomikoa, eta neure belarriek topatu nituen. Eta batez ere neure arima topatu nuen, neure pertsona, neure poeta, neure izarrak, neure kometak, eta idatzi egin nuen, eta mozkortu nintzen, eta maitatu nuen. Eta Parisen, Erroman eta Madrilen bizi izan nintzen, eta gela batean entzerratu nintzen idazteko. Eta jan ere egin nuen, eta gosea eta hotza ezagutu nituen. Eta maitemindu nintzen, eta ahaztu egin nuen, eta berriz untziratzeko pres nago, eta liburua beste bizitza batez bukatzeko pres nago, bizitzaren beste baieztapen batez, beste bai handi batez, eta berriro trasteak lurrera boteaz. Eta leher eginez, lehertu bedi, egin beza oiu, egin beza jauzi. Atera daitezela denak, alde egin dezatela horrietatik, mozkortu daitezela, maita dezatela, bizi daitezela, lo egin dezatela eta maita dezatela, eta baita ere, ustel daitezela, eta batez ere, hil daitezela. Solo tienes que vivir. ¿A dónde? Un verano en Nueva York. Eta idazle gehiago zoriondu behar ditugu. Zorionak Idoia Garces Aldazabal. Garces Gipuzkoar kazetari eta idazlea da Lasarten jaioa. 2019an Xavier Lizardi saria irabazi zuen Ari single bat lanarekin. Eta urte berean Agustin Zubikarai saria irabazi zuen Mendiko gaitza eleberriagatik. Eta zorionak Elurre Iriarte gaurko egunez jaio zen baita ere idazle Arizkundarra. Kirika FM bizigaren munduei begira eta landa eremua eta bastan literaturak kontatua bezalako liburuen egilea. Eta ezin aipatu gabe utzi gaurko egunez hiltzela Violeta del Carmen Parra Sandoval, Violeta Parra izanez ezagunagoa. Txiletar folk egile abeslari, margolari, eskultore, brodatzaile eta zeramikegaia izan zen. Gaztelerazko protesta kantaren aitzindaria izan zen. Que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, padre, amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Idazleak aipatzen hasita naizen artefaktua proiektuko webgune arakatzen aritu naiz, ea gaurko datarekin zer topatzen nuen eta begira, duela 9 urte Angela David Bilboko Bidebarri eta liburutegian egon zen. Iparegoa eta egite ipes elkarte gonbidatuta etorri zen eta 3 eguneko agenda bizia izan zuen. Hitzaldiak, elkarrizketak eta ikastaro bat eman zituen eta Arnaldo Otegi espetxean bisitatzen saiatu zen. Etzen Angela Davisek Euskal Herria zapaltzen zuen lehen aldia 1973ko irailaren 15ean Biarritzen zegoen eskuin muturreko talde batek 4 adingabe beltz hil zituenean Birminghameko eliza batean. Davis hasi zen tokitik oso gertu. Atentatua Davis gaztearen oroimenean grabatuta geratu zen, eta ondoren 4 biktimei eskainiko zizkion bere obretako batzuk. Que me ha dado tanto. Eta ari gara literatura gora eta literatura bera, baina gaur asteazkena da, eta
asteazkenak badakizu, musika izaten dutela, asteazkenek protagonista. Eta baita gaurkoan ere, doinuetatik aratago tartean, Olatz Arka elkarrizketatu du Gartxotun Sain Letonak, bere abesti kutxunenak erakutsiko dizkigu. Eta Iert Alberdi musikari gaztea etorriko da gure set akustikora. Baina horren aurretik, loratzen dokumentalaren inguruan ariko gara, Ekinez Apiain eta Garazi San Martinekin. Kontu asko ditugu aipatzeko eta Imanol Gonzalez Gurutxagarren urtebetetze eguna dela ere aipatu beharko genuke. Baita igual gurera hurbildu beharko da momenturen batean. Aizue, otsaiak 5 ditu gaur eta asteazkena da ongitorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuliok Julen Goikoetxe horbe gozo egonon. Eta zuei ere. Ondo? Bai, txarrak enduta bai. Enbesten. Bai, ondo. Zuekin Goiuri ez eizarandi egunon. Egunon. Ondo? Ondo. Bai. Ba. Bastante. Bastante. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 914 du, 1000 gero etorbiago dago, Ire kalkuloetan pasazen. Xiliko nahi, ire kalkulokin nahikoa jauta. Goizak 10:17 minutu, otsaiak 5 gaur santage da, atzo bezpera, bihar beste egun bat izango da, baina gaurkoare ospatu beharrekoa. Eta horrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan hementxe gara, bigarren kafean, naiz irratian egunon. Goizeko 10:19 minutu, bigarren kafea behar bezala abiatzeko moduan bagara, eta abiatzeko ere beti bezala, maite duten tartearekin abiatuko dugu, eta gore gonbidatuei ere esan barko diegu, maite dut pentsatu barko dutela. Zuek entzunadi eta kokatuko zarete. Julen Goikoetxea, zein da zure maite duta? Bueno, nik aurreko batean esan nuen, bizitza errazten duten gauzak maite ditu dala, aukera ematen eta diguten. Pertsonak. Eta pertsonak ere, bai. Gaurkoan beste baliabide bat, WhatsApp taldeetan eta WhatsAppean askotan gauzak idatzi behar dituzunean, pereza ematen du ez, da audiotarako joera gehiago daukagula, baina hasieran zehar bidatuarekin begiratzen nien, baina azken aldean gero eta gehiago erabiltzen dituenak estikerrak dira. Epa! Bai. Iritsi zara estikerretara, estikerrak ja modaz pasa direnean. Ni horrelako naiz, Guri. Ni horrelako naiz. Baina, inoiz ez da berandu, ez da? Eta ze ilusio egiten duen mundu guztiak erabiltzen duen zerbait izentzua bilatzen diozun momentu horretan, Bai. 8 lerro idatzi beran, hau bidaletan nahikoa da. Bale, gustatzen zaizkizu aur txikien estikerrak? Nik gustatzen zaizkit horrela. Mitiko hola, irriparre hola turbioiekin, hor txikin estikerroiek. Ez que, niri, bueno, hasiera batean gustatzen zaizkidan. Orain naiz ditu, beraz, ez sakoneko. Jende asko erabiltzen ditu,
ume txikien stikerrak. Hau da, ez dakit, 2 urteko ume bat horrela zerkako irribarre batekin, edo 3 urteko ume bat zukua edaten, eta egia esan pixkat turbioak iruditzen zaizkit, ze norbaiten semeak eta alabak dira, eta daude gure mugikorretan, eta ume horiek, pentsatzen dut ez dutela jakingo gure mugikorretan daudela, baina erabiltzen ditugu horrela despertsonalizatuta guztiz, baina norbait dira, eta pixkat turbio iruditzen zait. Umen stikerren kontu hau, jazta barkatu dulen. Ez, ondo aiziartzen nire maite dut, beraz segi, ondo, segi. Ez, erabil beste stikerrak. Erabiltzen ditut, horrekin ematen du, umeena bakarrik erabiltzen ditut, garbik era dadila, baina... Tira, Destroyer ez izarandia, zein da zure maite duta? Barkatu zen. Ez, ondo, ez. Baina zuk bidali dizkia zon beste batzuk gustatzen zaizkite. Horren konpontzen hasi, ez. Bastaran astu dituzu. Badago bat stiker batzuk bidali zeniana ala iruditzen zatak. O tolosana. Bai. Oiarraek. Ala iruditzen zatak. Gero dago jende klase bat, zure argazkiekin eta inguruken argazkiekin stikerrak egiten dituena. Hori goiuri da. Hori goiuri da? Bai. Eta neserita dagoen ura ere, bai, Ez berezik. Imano González Gurtxaga. Egiten dituena, bai. Nik ez ditut stikerrak egiten. Inorkeztu zer egiten. Ez, hemen inor. Gure txatean ere piztu dira, indiokerrek dio egunon gaztiak, Edita Brokosek egunon, Goiuri musu, Inigo musu, Julen musu, eta denok. Osondo, eskerrik asko, Edita. Berriro diogu, egunen batean, hau desvirtualizatu beharko da. Bai. Ze esaterako, indioker maiz ikusi dugu, tarteka ikusi dugu. Gorka Santesteban, zesanik ez, Gorka Santesteban astero topatzen duzu, kontzerturen batean, ekitaldiren batean, entreizate egitera dator, bere bufanda azten du bigarren kafean laborategian nahi eta gero bila etortzeko aitzeki izateko, Gorka asko ikusten dugu, baina Edita Brokos ez dugu inoiz ikusi. Egia da. Gorka dio, egunon, nire maite duta da, atzo herriko gimnasio junda, ze aldatuta da on, eraberrituta. Osondo. Ikusi genuen, Gorka, jun baino, lana hola, gutxi inuela, txiki banik. Julen, Bai, ez, 1 gramoko pesako eskor bat hartuta argazkia selfie egin zuen, baina Gorka, venga, pixka gehiago, Gauzat esango dugu, Gorka. Julen da biok azkenekoz gimnasioa zapaldu genuen data hartuko bagenu. Pezetetan ordaintzen zen. Bai, hori horrela da. Beraz, ez gara zurekin sartuko, ez gaude gurtarako. Julenek berriro jarriko ditu modan stikerrak dien diokerrek. Julen, bidali stikerra dio Gorkak, eta Gorkak dio, nik stiker bat daukat, kulturzast. Hombre, Gorka autobomboa egiten, hau ez da zerbaitola ez ustean harrapatzen gaituena. Hala, ekine espaldiko dio hemen, zer moduz, ezagutzen dut, ataun irratitik. Bueno, ekin ezapiain, egunon. Egunon. Naiz irretiaren uinetan orduz mugituta zaude, baina ongi etorri. Mi esker. Garazi San Martin zuri ere ongi etorri, egunon. Kaixo, egunon. Kafea eskaini dizu etxe santundan? Bai. Eskaintza jaso duzu. Urte betetzea duen pertsona atek eskaini dizu gainera. Hori ez genekien. Gero zuri ondoko du. Igual gero, Juan Marazu ezuek pastel bazuen bila, berari emateko. Goiuri, zina zure maite duta? Nere maite duta da pixua bat kaosa. Eta errutinarik gabe bizitzea. Batzuetan, oso ondo dago, beste batzuetan estresa sortzen du, ezin egona sortzen du, antxitatea sortzen zake, baina begira. Atzo, ni hemen egon nintzen, berandura arte lanean, eta bakarrik nengoen, eta hemengo ateak itxinituenean, pentsatu nen, minutu gutxi falta dira, pareko dendako ateak ixteko eta joan beharko dutara. Eta joan nintzen, eta nortopatuko, eta gure lankide, Imanol González Gurrutxaga, baino nola, biok pixka bat errutina gabeko pertsonak garen, supermerkatuan elkar topo egin, eta supermerkatuan afaria erosi ordez, juginen elkargin afaltzera. Eta hori, errutina bat balin badaukazu, nere inguruan, nere kuadriako guztiek daukaten bizala, 7etan umea bainatu, eta 8etan umea lo, eta 8:30 denok afaltzen, eta egunero horrela behar du. Hori, pertsona horiek ezin dute Imanolekin topo egin supermerkatuan eta afaltzera joan elkarrekin. Beste gauza batzuetarako asko zobeto bizi dira ni baino. Baina, atzoko adibide honetan, horrelako kontuekin maite dut kausa, eta maite dut herri txiki batean bizitzea, aukera hori daukazulako topo egiten duzulako. Hemen, alegiko iskoak barre egiten duze, Tolosa alegin alderatuta herri txiki bat, ez da? Esan nahi dut. Ez da hiriburu bat ere. Hori da. Hemen topatu nula lagun bat, dendan. Badakizu zerren errutinarekin urrengo pausoa, eta pixkat
hola, sentsazio kontrajarriak sortzen dituena, nik lehenguan afaldunuen kuadriakoekin. 40 urteko bidaia antolatu behar dugulako, ze badatoz 40ak, eta hortarako ere prestatu beharko dugu. Eta kuadriakoetek esan zuen, izue, igual hau ja, astero ez, 2 astez behin edot, esan, hostia... batetik ondo ez, osea, badago borondate bat elkarrekin afaltzeko tarteka, baina bestetik izan, eske hau adinaren kontua da. Hau jende helduak egiten du. Hau 60 urteko nire lagun baten kuadriakoak egiten dute. Hilabeteko azkeneko asteazkenean afaria. Ostia, nire kuadrian hori badator. Herri hontan 30 urte dituzten batzuek egiten dute hori, Bai, bueno, bia. Hilabeteko asteazkenetan geratzen dira. Hobetotxo sentitzen naiz, baina, ostras, zu bezalaxe, kaosean bizi den norbaitentzako, pentsatzea, 2 astez behin, egun zehatz batean, afari bat antolatu behar duzula kuadriakoekin, horrek ere estresa sortzen du. Zerk sortzen dizu estresa? Antolakuntzak? Maiztasunak? Pentsatzen nuen, sortzen zizula, niri horrek pena ematen dit. Hau da, ez balin bada ja itzartutako zita horretan, ez gara elkartuko. Hori da, estresa sortzen didana. Ez afaria antolatzeak? Ez, afaria antolatzea ondo, baina afaria antolatzen da astelen batean astearte baterako. Edo astelen batean astelen baterako. Edo asteazken batean ostialeako, laun baterako. Bueno, venga. Baina, ja, hola, zure agendan jartzea, asteazkenero, 2 asteazkenez behin afaria daukazu. Asteazkenean larun baterako ez duzu antolatzen. Esaten dizute, segun beste zereginik ez badaukat, bai. Hori da, goiurien esaldi guztokoena. Printzipioz bai. Baina 2021ko martxoan, erosi dezakezu 2024ko martxoan, ETS ikustera joateko sarrera. Ez eske oso sarrena goz horrekin, Bea, nire joa batek, olentzer hori eskatu zion ETS-erako sarrera, konbikzio osotik, eta joango da ETS-eren kontzertura, konbikzio hori ja galduta. Ze paradojak. Ilusio aspaldi erosi zituelako sarrerak eta ilusioa galdu duelako. Ez. Urte horietan jakinduelako bizitzari buruz zerbait, pixka bat ilusio hori galarazi ziona. Baina ez du ETS-erekin zer ikusirik. Goiuri, gero kontatuko dizugu, lasai. Vale. Orain horretu duzu? Ez. Gaur bare, lore guztiak nire baitan dare. Hori, lasai gurasok, ez dugu, spoiler egin zalea gara, baina horrelako spoilerrik ez dugu egiten antena. Horka badauka ETS-erako sarrera, Hombre, horka. Azken gutxiagorik espero. Nik maite dut ez daukat. Bota. Gogoratuko duzu goiuri, azken asteotan, aurreko aste horietan, hilabete terdi atzerrian egon nintzela, eta, entzulei kontatu izan diet, Amerika Latinako krisi migratorioaren inguruko dokumental bat grabatzen, eta antxe Darien Oianean, Bogota, Kolombia eta Panama arteko muga basati horretan, hainbat jene elkarrizketatzeko aukera izan nuela, eta anekdota bat kontatu nizuen nola neska batek esan zian, zuk ingelesa dakizu, gurekin 3 egun daramatzan mutil afrikarroni, galdet diezaiokezu nola den bere izena. Ez da posible, oianaren estresean, bizira hon egin zuten, eta Afrika deitzen zioten mutil horri, eta Afrika, ben, toma, hartu hau edo jan hau edo edan hau, eta gizon hau, mutil hau, gizajoak etzekin igerian, gizajoatzen mendien igizibili, gizajoa zijoan xisko indata. Bueno, neska horrek, Georgina izena du, gaur idatzi dit, ze aspaldi idatzi nion Instagrametik, migrante askorekin harreman izaten dut, gero aldutenean erantzuten eta konektatzen dira, eta zemuz dena, nontzabiltzate da, zede, 15 egun preso egon nintzen, eta deportatu egin didate, Panamatik Kolombiara. Eta, izan dago izeko kolpe horietako bat, ez, deportazio eta hitz egiten dugunean pentsatzen dugu estatu batuetan, eta Trumpen politika berrietan, deportazio horiek lehenago ere egindakoak dira, Bidenen garaitan eta Obamaren garaitan. Deportazioak bero-beroan egiten dira Espainiar estatuan, bai, Afrika subsaharianoti datozen migratzaile askorekin, zoritxarrez, baina askotan ez dugu pentsatzen ez, transito horretan, Hego Amerikatik estatu batutara bidean eren maiz deportatuak izaten dire, eta bidearen erdi-erdian, akaso etxea saldu duen jendeak diru horrekin, hainbat mafia elikatuta estatu batuetara iristeko ametsa betetzeko, da jende horrek bidearen erdian jasotzen duela zaplastekoa. Zorionez, Georginaren kasuan hasi berritan zegoen, baina Darien Oiana zeharkatu, bizitza arriskatu eta behin Panamari iritsita etxerako buelta egin behar izan duela jakitea, izan da zaplasteko majo bat, eta hori da nire gaurko maite dute eza.
Goizeko 10:30 dira, eta gure gonbidatuak orkesteko moduan ere bagara, baina uste dut eurei ere galdetu beharko diegula zein den beraien maite duta, ekine, garazi. Zer maite duzu, Bueno, ni hasiko naiz garazi. Labur orain zuen maite dutak ezagututa, eta maite dut ez da ezagututa, ona bidean entorrela, ez dut Tolosa gehiegi ezagutzen, niretzat, eta lehen errandu zenaren ariran, niretzat herri handi bat, eta Tolosa handi gelditzen zait. Ondo. Aparkatzeko... Barkatu egin ezin da zure herria? Berako zara, bale. Bai, hori da. Eta aparkatzeko eta, nahiko lan, horri buruz ere badakigu zeo zer beran, baina tira, hortxe aparkatu dut, hemen aintzinean, eta ota ordaindu behartzen. Eta joan naiz otako makinara, eta ikusi dut txartelak edo txamponak. Eta karo, ez nekiena zen txartel berezi bat dela. Hemengo txartel bat ni hasi naiz, nire txartela arruntarekin. Eta aintzinean, hilara zegoen, eta aintzineko gizonak galdetu dit. Presa duzu? Eta erran dut, ostras, uste dut, ota pagatzera nindoala, inoiz sekula inork ez didala galdetu ea presa dudanea. Eta erran dut, ze keinua ez, galdera bakar bat, baina jatorri izatea, esaldi bakar batean, astuna izan gabe, ea presa, ez ezkoa erantzun diat, eta ordaindu dut, eta horrela pentsatut, horrelako keinuak egingo bagenitu ez, egunean zehar, bakoitzak, alduena, gauzak bertze modu batera hartuko benituzke, hori xen ere maite duta. Garazi zure maite dutaren nahi dugu. Justu da pertsona atseginen zera oran, aurreko gunean, joan nintzen denda batera, behar nuen ezakit horrazi bat edo ezakit zer behar nuen, eta sartu nintzen dendan, eta dendariak esan zidan, kaixo, oso efusiboki, eta izan zen pixkat, ezakit arraroa egiten zaitze, batzutan sartzen zara denetan, eta ia ez ditzute ez da gurtzen ere. Eta hasi ginen izketan, ez, eta ezakit eguraldiaren bueltan, eta ezakit, eta oso jatorra izan zen, eta joan nintzen berriz ere etxera, baina beste emozio batekin. Eta uste dut bai falta dela pixka bat gure artean jatorragoak izatea. Dudari gabe. Nik horrelako maite duten bat elkarra notu izan dut. Jendeak goizean agurtzen zaituenean kaletik, alai. Ero arte eta agur da. Edo kotxean zoaz eta gurutzatzen duen pertsona horrek zuk zebrabidean geratu beharra daukazu, baina eskertu egiten dizu geratu izana eta aldatzen du pixka bat zure jarrera. Muten aldaketa txikia dira. Bueno, Gorka gomendio eta guztiak, gomendatuko dizuet Mi hermano Ali y yo. Goiako dokumentala honena saria oso ona atzu ikusi non. Gorka dago, egunero 3 ikusentzunezko ikusten. Ikusentzunezko giroan murgildu behar dugu, kurrengo minutuetan Gorka, beraz, gomendio guk zuretzako, eta akaso ETS-ren kontzertua gertatu baino lehen ikusteko moduan, ikusiko dugu hori. Zure minaren du nahi nuke. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez da deus aldatu. Gorputza mingarria da. Jan egin behar du, arnasa hartu, leuna du azala eta azpian odola. Hortz eta azkazalen erreserba ona du, ezurra uskorrak, artikulazio luzakorrak, torturatzeko hau guztia hartzen da kontuan. Ez da deus aldatu, biztanleko purua handitu egin da soilik. Erruzaharrei berriak gehitu zaizkie. Benetakoak, balizkoak, une batekoak, baliogabeak, baina oiu gorputzak jaurtikia, errugabearena izan da, eta izanen, betidaniko izari eta neurrien arabera.
zein eroso zegoen oroitu. Ez da deus aldatu, agian moduak, zeremoniak, dantzak, baina burua babesteko eskuek keinu bera egiten dute beti. Gorputza uzkurtu egiten da, libratzeko borroka egiten du, luze erortzen da lurrera, belaunak tolesten ditu, ubeldu egiten da, puztu, lerdea eta odola dario. Ez da deus aldatu, ibaien bidea izan ezik, baso, kosta, desertu eta glaziarren muga izan ezik. Leku horietan zehar errari dabilari matxoa, desagertzen, itzultzen, hurbiltzen eta urruntzen da, bere buruari arrotz, eskuragaitz, orain bere izaeraz seguru eta gero zalantzakor. Bitartean gorputza bada, izan eta izanen da, eta ez du inon babeslekurik. Bislava Sinbortzak zioen bezala, ez da deus aldatu azken 20 urteotan, edo agian bai. 20 urte direlako jada Jose Angel Altzuguren kotxo bere ziegan hilik aurkitu zutela Soriako espetxean. Atxiraldian, torturak salatu zituen. Tortura horiek aizkoraz edo motozerraz moztu eta hiltzen dituzten zuaitzak bezala dira. Horrela irudikatu ditu behintzat Koiori buruzko dokumentala egiten ari den Espido Baita elkarteak. Loratzen izena jarri diote, eroritako zuaitzak ere basoa ernaltzen dutelako. Eta dokumentala hitz egitera datoz gure horrengo gonbidatuak Ekinez Apein eta Garazi San Martin. Egunon, eskak? Egunon. Ondo zaudete, ezta? Bai. Bale, orduan orain, aztu dokumentala, eta bi galdera hauei erantzun behar diozu, Bi galdera betako bati, ezta? Bakizu zer gertatzen den, orain jendeak biak erantzuten dituela, eta orduan pentsatu dudala, zergatik mugatu behar dut nik aukera hori. Beraz, aukera da bat edo beste edo biak. Hori da. Vale. A, B, edo A eta B zuzenak dira. Hori da, bale. Lehenengo galdera da. Ea nola imaginatzen duzuen, nola irudikatzen duzuen, edo nola gustatuko litzaizueken izatea zuen hileta, zuen agur ondorengo ekitaldia, zuen funerala, danadalakoa, nolakoa gustatuko litzaizuken izatea. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, zuen bizitzari buruzko dokumental bat egingo balute. Eta, norbaitek esango balu. Bai, dokumentala egingo dugu, baina zuen bizitzako tarte batean oinarrituko da soilik. Ezin du izan jaiotzatik orainera arte, edo jaiotzatik eriotzara izan behar du, ez dakit, 10 urterekin, lehenengo aldiz, ingeles klasetara joan nintzen aldi ura. Edo 18 urterekin, lagunekin, interrail egin nuen ura, edo. Izan behar du, etapa zehatz bat. Ze etapa aukeratuko zenukete. Horiek bi galderak, eta esan bezala, aukeran biak erantzun, edo bakarra, baina bat bai ala bai erantzun behar duzu. Hasi. Hiletarena erantzunen dut, eta gero ikusiko dut, ea etortzen zaidan. Badago jende ez, maiz aipatzen duena, nik nahi dut nire hileta edo ospakizun bat izatea, triste ez egotea, ez, besta gisara, ospatzea bizitza bera, ez, eriotzarekin, nik enuke inor bortxatu nahi ospatzera, momentu horretan ez badago ospatzeko prest, ez badu ospatzeko aldarterik. Bai badakidana da, musika presente egotea nahiko nukela moduren batean edo bertzean musikak ez du zertan, ez, ospakizunarekin lotu egon, ala bai. Badakit nire hiletan, azteko hileta arruntua eta elizkizunekin lotua, ez, hori ziur, baina moduren batean edo bertzean musika hor egon behar da. Ez dakit nola, hori erabaki dezatela hileta antolatuko dutenek, nik ez dut aginduko, baina bai, musikazko hileta bat nahi dut. Bueno, bera ez da lekutxarra musikarekin lotutako hileta bat antolatzeko. Hori egin pentsatzen, hiletak 17 ordu iraun litzakeela. Eta ze 17 ordu, gainera. Bada liburu bat, uste dut, hor daukat, ez da? Bai. Ez ditxu Pinatxo kutzi zidan, eta egunen batean itzuli beharko diot. Bueno, izatez ez ditxu, musu bat hemendik, zure azkeneko audioa entzun eta erantzun ere egin beharko dizut horrelakoren batean, baina liburu hori ere bada berako musika ondarearen lekuko eta badago. Bueno, A edo B aukeratu behar du barazik. Edo biak esan da bezala. Bai, nire hiletari buruz uste dut asko pentsatu dudala. Eta raro, bai. Da, pixka bat, beti, ikuskizun bat, ez, edo egoera bat, non
show moduko bat den. Osea, ze azkenean, bai, Elizaren, Elizarekin lotura daukaten egoera horiek, ez, funerala eta horrelako gauzak, beti da gauza luzatzea, ez, eta dolu hori ere luzatzea. Gero ez da dolua onartzen, ze gero ezin duzu negar egin egun horiek pasa eta gero, ze lanera bultatu bar zara, edo beste gauza batzuk egin, zure bizitzarekin jarraitu. Baina nik ere musika izango nuke oso kontuan, eta baita ospakizuna, baina uste dut ere negarrarentzat eta penarentzat lekua izatea oso garrantzitsua izan beharko lukela. Eta gero bai ere erantzungo dut. Nire bizitzaren dokumental bat egin beharko balute, nik egingo nukena zen bakarrik hartu nire dantza urteak, ze hasi nintzen 4 urtekin dantza egiten, eta 16 urtekin bukatu nuen, ze infernu bat izan zen niretzat. Balet, dantza klasikoa egiten nuen, eta oso gustokoa naukan, nire pasioa zen, eta gero hasi zen pixka bat guztiarekin talka egiten. Eta uste dut izango zela oso gai potentea dokumental baterako, hori egingo nuke. Nik galdera txiki badukate, pentsatzen duzu zure funeralean erromatar imperioen baino gehiago? Bai. Goaz orain galdera serioagoekin esan beharron, baina hauek ere serioak izan dira, baina hemen gaiera doazenak. Guk irakurri dugu Zimborskaren olerki bat esaten duena ez dela Deus aldatu. Aldatu dira gauzak 20 urte hauetan, edo ez da Deus aldatu? Nik uste dut, gure gatoz solastera ez, loratzen dokumentalari buruz, eta pixkat horrekin lotura eginda, orain ari direla aldatzen, orain hasi direla aldatzen, eta honekin hasi direla aldatzen, eta etorri behartzela aldaketa. Eta berandu etorri dela, baina hala ere garaiz dela. Hori da. Hori da, etorri dela, ez? Eta uste dut aldaketa beti dagoela gauzak hitz egitea, gauzak ere esatea, eta beldurrik ez izatea, baina ezakite, zaila da, baina beharrezkoa. Hainbat ekitaldi urte mugetan, duela urte batzuk antzerki bat baita ere, eta orain dokumentala. Zergatik dokumentala, zergatik arte disiplina hau? Behartzen edo ikusten zenez, zerbait egin behartzela potoloxeagoa. 20 urte ez, zenbaki borobiloa da, urte muga borobil bat, eta hor bazegoen asmo batez, nola egin egia da, urteroko urte mugetan ez, egiten ziela bestiak, bertsoak, gutunak, testuak ez, nolabait arloiek edo esplotatuak zeuden, urtero esplotatzen genituen, antzerkia ere probatu genuen, eta sormena da edo izan da urte hauetan ikustute bidea pixkatez barruan zegoena edo ateratzeko edo moduren batera elkarrekin partekatzeko edo solas egiteko gaiaren inguruan, altzen neurrian sormeraren bidez eginda, edo abesten eginda, edo bertsoz eginda, edo ez. Eta ikusentzunezko bat egitea nolabait da zerbait izoztea, ez, hor gelditzen da, eta gero nahi duzunean ikusi dezakezu. Ez da unean eta momentuan egiten duzu bai, baina denbora batera ez, berri ikusi dezakezu, bertzen horbaitek ere ikusi dezake, eta uste dut, esplotatua etzen, probatua etzen ere mugatzela, eta aukera bat zegoela, eta beraz, horren apustua egin zela. Zuek gazteak zarete, baina nabaritua zenuen agian herrian edo inguruko herrietan gazteek, 20 urte batzuentzat asko dira, bestentzat gutxi dira, gaia hazten ari zirela? Bai, hazten baino, akaso etzekitela. Ez zutela inoiz jaso gaiaren berri, ze
Bueno, Kotxoren eriotzaren berri egia da, Kotxoren ingurune hurbileko seme alabok edo erranen dutez, belaunaldi gaztekoek, bai jaso dugula, azkenean naiz eta ez den solas egin, presente zegoelako, modu batean edo bertzean, eta adibidez, urtero joatekinelako urte muga ekitaldietara, edo antolatzen ziren kontuetara, baino ez pazinen ingurune hurbil horretakoa, akaso inork ez dizu azaldu, inon ez duzu irakurri, inon ez duzu ikusi. Orduan ez duzu jaso, horren berri. Orduan, antzi baino, nik uste dutela ez dela ere jaso, ez? Horraino ez garela iritsi, baino bai, egia da 20 urte denbora luzea dela. Eta 20 urtetan gauza unitz gertatzen direla, beraz. Gai potoloa da, dokumental batean lantzeko, edozein modutara lantzeko ere, baina Kotxo espetxe politikaren biktima izateaz gain, gauzak gehiago ere bazen. Mendizale futbolaria, zinegotzi ultra mega supergaztea, Kotxo horiek ere ikusiko ditugu dokumentalean? Bai. Eta gainera, asko sakontzen ari gara gai horretan ere, ez da bakarrik pena hori eta min hori, baizik eta momentu alai horiek eta ere nik adibidez ez duen ezagutzen Kotxo, eta horrela ezagutzea beste pertsonen hitzengatik oso polita da, eta asko gustatzen zait, eta gainera asko betetzen nau, ez? Horrelako pertsona bat, eta gainera hori futbolaria, zurgina, mendizalea, artista, orain nire laguna bezala eukitzea. Horretarako elkarrizketa ugari egin dituzue, urtarri amaiera aldea bukatu duzue, elkarrizketen fase horrekin nolako ariketa izan da? Eta zenbat elkarrizketa egin dituzue? Uste dut 12, ezakite? Uste dut 12 inguru bai. Eta oso gogorra izan da. Niretzako oso gogorra izan da. Oso polita ere, gai esan dudana, baina gogorra ere. Ze ez nuen ezagutzen gaia, gaia bai ezagutzen duela, baina ez nuen asko ezagutzen, ze beran ez jakintasuna aldin badago, Iruñan sekulakoa. Ze azkenien hiria da, oso handia da, eta ez da asko etza egiten gai hauei buruz. Ez baduzu zure inguruan horrelako pertsona bat, politika arloan egondakoa. Orduan, niretzako, hasi nintzenean elkarrizketa egiten, azaroan, uste dut izan zela, lehenengo elkarrizketa hori izan zen, joan nintzen berriz kotxera, elkarrizketa bukatu kotxera joan, eta, negoen, ez nekien non sartu. Ze oso gai gogorra da, eta gainera da elkarrizketatuei horrelako gai gogor baten aferan jartzea, ez? Eta nire aurrean, ez ezagun baten aurrean, negarra egitea, eta honi buruz batzutan lehen aldiz hitz egitea. Eta zait, baina oso polita, baina ere gogorra. Prestutasuna erakutsi dizuete pertsona hauek hasieratik edo ezezkoak jasotzea ere tokatu zaizue? Ezezkoak ez, bai prestutasun osoa bai, baina bai agian bat edo bi, pare batek bai, ezin dute oraindik gai honi buruz hitz egin. Edo ez dute nahi, penaz, minaz, edo haserrez ere. Dolua bakoitzak bere erara eramaten du, eta lehen aipatzen genuena ez, batzuentzat 20 urte asko dira, eta besteentzat atzo zen. Dokumentala egiteko crowdfunding kanpaina bat egin duzue, itxula pikoan ikusi izan dugu, eta crowdfunding kanpaina horretan lortu dituzue 15.000 euro inguru horrelako zerbait, ezta? Harrera nahiko ona esan dezakegu. Bai. Eta prestutasuna esan duzuna, ez? Azkenen horrelako gai bat, agian ezagintasuna baldin badago, horrelako ezakite crowdfunding bat egitea eta gaiari buruz hitz egiteak ekartzen duen harrera da, ez? Eta nola ikusten den jendea prest dagoela
gai hauei buruz hitz egiteko eta jakintzeko, ez? Jakimina horri pizteko. Bai, egia da, lehen, aipatu dugunari tiraka edo, nik adibidez, beti senditu izan dut, txiki-txikitatik, kotxori buruz, nire lagunekin eta ezin nuela solas egin edo, ez zetorrela solas egitea, da, nik ezagutzen nuen kontu bat bakarrik zela inork sekula ez ditola ezer zuzenean galdetu, orduan, omenaldietara ere, betikoa joaten ginen, eta horretzegoen ez, zirkulo hortatik kanpoko jenderik edo, eta batean, crowdfunding kanpaina martxan jarri zenean, jendeak galdetu zidan. Eta gero, hau ez da izugarrizko dokumentala, izugarrizko dimensioko dokumentala, orduan, crowdfunding kanpainan parte hartu dutenen sariak adibidez ere aritu ginen esku zerrendatzen eta izendatzen, eta banaketa egiteko, eta ikustean zenbat jendek parte hartu duen, eta jende hori nortzen, pentsatu nuen, hauek 20 urtetan ez diate sekula ezer erran, baina zeo zer bazekiten eta egin behar denunean begira parte hartu dut, eta izugarrizko ilusioa eta izugarrizko poza eman ditorrek, ez? Ikusteak jende horrek, akaso zuzenean ez didala inoiz galdetu, gero sartuko gara igual, ez? Isiltasunaren kontu horretan, baino bazekiela zertzen gertatzen zena, eta egin behar denunean egin duela, eta hori izugarria izan da. Horretan ikusi ditugu baita ere Jokin eta Estitxu Pinatxo, Maian Etxoperena, Estitxu Fernandez, aurpegi ezagunak, Euskal Herriko aurpegi ezagunak ere, aritu direla kanpaina egiten, nola baitez, crowdfunding kanpaina honen alde, babes hori ere jaso duzue. Hori hasieratik zen egiten beharko zenuketela horrela famatutxak gure zelebritak behartzen dituzela kanpaina egiteko? Pentsatu genuen ideia ona izaten altzela, ez hasi ginen pixkate zabalpena emateko, gainera dokumentalaren hueltan antolatu zen lantaldeak, etzekien bereziki crowdfunding kanpainoan nola egiten zen, nola zabaldu ziteken, gaur egun dauden tresna guzti horien berri ere etzekien, orduan zinen ideiak zerrendatzen eta ateratzen lehen aipatu duzu ez, zenbat musikari dauden beran eta zenbat artista ditugun ezagun gure inguruan, Euskal Herri mailan ezagunak direnak eta badutenako jartzun bat, eta zergatik ez aprobetxatu. Ze aldi berean ez, hoiek izan dute kotxoren berri, zeo zer bazekiten, batzuk ezagutu ere egin dute. Orduan, erabaki genuen ideia ona izan zitekeela, ez? Aprobetxatzea, beraiei akaso ere, zerbait mugituko zielako, eta akaso nahiko zutelako ere horrelako zerbait egin, eta babes handia izan da, eta agitze eskertuak. Erronka asko plazaratzen ditu dokumental bat egiteak, are gehiago agian horrelako dokumental bat egiteak, ari gara pixkate, produkzio erronka hoiei begira, nondik lortu dirua, eta bar. Beste erronka batzuk ere sortzen dira, ez, narratiboak, bisualak, nola kontatu, entrebistekin talka hoiek kudeatu, eta bisualki ere nola jarri irudietan ziurrenik oso irudi gutxi dauzkan pertsona bati buruzko dokumental bat, ez? Nolakoa izan da lanketa hori, nola ari zarete hori nola baite gorpuzten? Hasten naiz fasekin beti, eta beti da elkarrizketen fasea. Eta gero elkarrizketak biltzen ditudanean, hasten naiz edukia ikuskatzen. Eta hor hasten naiz pixka bat tiraka ze ari diren lotzen direnak elkarrizketatuen artean. Eta gero gai edo adibidez oraingoin bai dagoela metafora bat da, basoaren metafora eta aldoratzen zera hori, baina adibidez askok esan zuten kotxoren gutunak dituztela kartzelan zegoenean, asko idazten zutelako elkarrekin. Eta uste dut pixka bat gutunen zera hori asko erabiliko dudala errekurtso estilistiko bezala, ze azkenen uste dut hor kotxok bere burua biluzten zuela pixkat. Ze ez da berdina hizketan zerbait esatea, idatziz baino, ez? Eta bai, batek bai esan zuela eskutitz batean, pixkat sentitzen zuen erruaz hitz egiten zuela, eta hori oso interesgarria egin zitzaidan, ze inork ez du esan nolakoa zen kotxoaren pisua, ez? Ze beti esaten zen pixkat humorez hartzen zituela gauza guztiak, baina baita pixkat
erru hori sentitzen zuela, eta uste dut ez zela bakarra Euskal Herri mailan, ez? Erruaren ezakit emozio hori sentitzen zuena. Tembló, bateoki, aierua gertu. Loratzen, izena du dokumentalak, aipatu duzu aita basoaren metafora, aipatu dugu guk ere hasieran, ez, eroritako zuaitz batek ere jarraitzen duela basoa ernaltzen, eta askotan esaten da metafora gisa, zuaitz bat erortzen balin bada baso batean, eta ez balin badago inor inguruan ea zarata egiten duen, edo ez duen zaratarik egiten, eta isiltasuna ere aipatu dugu. Pentsatu duzue, edo agian oraindik ez da momentu honetan pentsatzeko, baina gerora dokumentala zabaltzerakoan edo edatzerakoan behartutako isiltasun horrek eragina izan dezakeela? Dudari gabe. Eta bueno, nik ez ditut elkarrizketak, aditu nik elkarrizketa batean parte hartu nuen, nire atxarekin batera, eta bueno, hau ere erranguratxo iruditzen zait, ark eskatu zidalako behartzuela ni horregotea, ze nik kotxo, 3 urte nituen hiltzena, orduan ez dut oroitzapenik, eta garazirekin aipatu izan dugu hau, biok dugula sensazioa, naiz eta ez genuen ezagutzen dugula, eta gure bizitzan presente egon dela. Orduan, gaur da eguna, elkarrizketa ez dakit noiz grabatu izanen genuen, orain dela aste batzuk, ze azken... Bai, 2 aste uste dut. Bai, etzen azken aste gura izan, azken aintzineko izan zen, baina gaur da eguna, jadanik nabaritzen dudala, ez, claro, elkarrizketa hori izan da, 20 urteko isiltasuna apurtu duena. Dokumental bat egin behar izan da, elkarrizketa horretan errandakoak, ahoz goran edo errateko. Honek ja, badu nahiko peixo, 20 urte, eta dokumental bat egin behar izatea horretarako, ez? Solas egiteko, baina gaur da eguna, jada nabaritzen dena isiltasun hori, eta bukatu genuean ikatxari momentuaten galdetu genuen, eta gero ematen dugunean dokumentala, zeberari nahiko ariketa ez, gogorra egin zitzaion, garazita ekaitzen aintzinean solas egitea, nirekin ondoan, zen nirekin ere etzuen sekula horri buruz solas egin, zuzenean behintzat, kamara aintzinean, eta gero hori plazaratzen denean, jende aintzinean, inguruko jende guztien aintzinean, hori bada bertze fase bat. Eta orduan, gaur da eguna, isiltasun, 20 urteko isiltasun horrek jada eragina duena, ez dut imaginatu nahi, gero jende aintzinean ematean zera gina izanen du. Eta haien aurpegia ikustea, ez? Ezakite, negarrez edo hori ezakite utziko dugun edo ez. Baina horrelako fase vulnerable batean, ez? Jende guztien artean beti sendo eta indartsu plazaratzea eta gero horrelako ahuldurak edo argira botatzea. Eta guk egin dugu, elkarrizketen aukeraketa eta gure abia puntutik. Guk kotxo ezagutu genuen ez, eta saiatu gara bere esparru gehienetan edo lotura zuten jendea biltzen. Baina akaso ez gara denera heldu ez, eta akaso dokumentala ematen dugunean egonen da jende bat kotxorekin lotura izan zuena, bere moduan, eta horrek ere mugituko duena, eta nik gogoa dut hori ere izugarrizko aukera iruditzen zaitez, dokumental bat, da pixkat orain arte, niretzako dokumental hau da dolua oztopatu duen hori apartatzea, ez? Nolabait doluari leku bat ematea da. Ezakit gogoa dut ere, ikusteko. Melo ziren lorea Aipatu duzu lehen negarra aipatu duenean ekinek edozuk ez dakizula hori geratuko den edizioari izango da. Erronka handi bat erabakitzeko zein tokitan kokatzen zareten jendearen testigantzekiko. Bai, eta beti errespetuz, eta beti ikusiz pertsonak direla, eta ere haien sentimenduak lekua izan bar dutela, ez? Baina beti hori ikuspuntu errespetuzko ikuspuntu batetik, ez?
ez zait gustatzen morboa, ez zait gustatzen horrelako negar hori sorraraztea, oso gaizki pasatzen dut, elkarrezketetan ere horrela negarra egiten dutenean edo, altxatu nahi dudana da altxatzea, besarka bat ematea, kamarak aitzaltzea, eta jazta bukatzen dugu, ez duzu esan beharrez ergio, baina egia da, esan duenak, azkenin oso garrantzitsua dela dolu hori pasatzea, eta uste dut ez dutela asumitu norbait, maite zuten norbait joan egin zela. Eta horrelako egoera bortitzetan. Eta orduan horrelako elkarrizketak, horrelako proiektuak izatea eta min hori hitz egiten, itotzen dioten min hori gure gainean izatea, ze guk ez daukagu min hori, bai daukagu horrelako jakintasuna gaiarekiko, baina ez daukagu min hori, Eta horrelako mina gure baitan hartzea eta ikusentzunezko bat egitea, eta esan duena ekinek dolua horrela pasatzea oso garrantzitsua da. Eta oso polit izango da, uste dut. Noiz ikusiko dugu? Galdera oso garrantzitsua. Ea garazi, zer diozu. Urrian, uste dut dela urriaren 31an, 20 urte ingo ditu. Hori da urte hurrena da, egoitzaren urte hurrena, orduan asmoa da, ez? Data horri, bai, izango da, data horietarako estrenaldia izango da. Hori da, eta asmoa da, dokumentalaz gain ere, 20 urte betetzen direnez, gainera uste dut asteburuarekin tokatzen dela justu, eta beraz zerbait gehiago egitea aprobetxatzea eta zerbait potoloxiagoa antolatzea. Oraindik lanean gabiltza, lotzen. Eskerrik asko gaia gurera ekartzagatik eta hain goxo eta hain zintzo hitz egiteagatik gure laborategi honetan. Zuei, mila esker. Mila esker. Ez ditu Pinatxoren isiltasuna, isili daude harrian disko honen kantu honekin egin ditugu azken minutuak eta aurrera egingo dugu azken ordukoaren bila. Joateko orduari iritsi zaigulako, Oñatz Aizpuru Estudio Zentraletan dugu zain. Oñatz, egunon? Kaixo egunon lagunok EITB-ko zuzendaritzari, EITB.eus eta EITB-ren sozial mediako zuzendarizateko lan eskaintzaren oinarriak manipulatzea leporatu du Lab sindikatuak. Oharbidez egindako salaketari irudi bat gehitu dio, bertan ikusi daitekenez EITB.euseko eta EITB-ren sozial media arloko zuzendarizateko ezinbesteko baldintzak 2025ko urriaren 8an Nagore de los Ríos pertsona hautatu lanean hasi zenean euskeraz ze bat maila izatea zen lehen baldintza, baina urtarrilaren 28tik zuzendari berriak euskara menperatzen ez duelako polemika lertu ondoren, jada itxita zegoen deialdi horretatik desagertu eginda ze bat euskara eskakizuna. Eta sindikatu galetu du, ea nor kendu duen zergatik eta zer ezkutatu nahi duten. Labe gogora ekarri du abenduaren 17an jakinara zitzaien izendapena de los Riosek euskeraz etzekiela. Lanpostuaren hizkuntza eskakizuna betetzen ez duela ikusirik, bai labek eta baita helak ere hautaketa prozesua salatu zuten. Horretaz gain, labetik kexa aurkeztu eta esku hartzea eskatu diote hizkuntza eskubideen behatokiari eta Lakuako gobernuaren euskara aholku batzordeari. 2 urraketa egin direla salatu hautaketa horretan. Lanpostuaren hizkuntza eskakizuna ez betetzea eta EITB-ren euskara plana urratzea. Bide beretik Andoni Aldekoa EITB-ko zuzendari orokorrarekin bilera eskatu zuten, baina gaur-gaurkoz ez dute erantzunik jaso eta horren ardez behatokiari eman die erantzun hori, beraz uste dute zerbait pasa dela eta norbaitek trampa egin nahi izan duela gai honen inguruan. Nazioartetik azken aipamen bat, kasu honetan dakizuenez, Donald Trump eta Benjamin Netanyahu elkartu direlako azken orduetan, eta Donald Trumpek garbi du Gaza ustu nahi du eta Israelentzat eman, Palestinar guztiak kanporatzea litzateke bere asmo nagusia. The US will take over the Gaza Strip. And we will do a job with it too. Eta galdetu diote, baina zenbat jendetaz ari zara hitz egiten, eta alboan Benjamin Netanyahu zuen irrifartsu, eta kasu honetan Donald Trumpek esan du denak kanporatu nahi dituela Trump Palestinako lurralde
okupatuak bere egitea eta Israelek noski konten honen aurrean. Gainera, ez du baztertu estatu batetako tropak ara bidaltzea beharrezkoa balitz. Bueno, Hamasek esan du jadanik ez duela inolaz ere hori albidetuko, kaosa eta tentsiora egingo duela eskualdean esan du, hildo beretik ere mintzatu da Saudi Arabia, Ameriketako estatu batuek Gaza okupatzearen kontra egin du, Palestinako estatu independientea sortzeko ahaleginean jarraituko duela esan du Saudi Arabiak, eta hori ez bada gauzatzen, Israelekin ez duela inolako harreman diplomatikorik izango. Hauxe beraz lagunok 11:05 minutu direnean kontatzeko genuena. Eskerrik asko baina Izpuru eguerdiko 12etan informazio gehiago eta gu bagoaz aurrera. Zigor, klas... Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak. Nobedade honenak aukeratuta. Peio, nola doa zurea. Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, bapres gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaleko 6etan. Goizeko 11:06 minutu Naiz Irratian bigarren kafean bagoaz doinuetatik haratago podcastan murgiltzera, olatz arkarekin aritu da Gartxotun zain, eta bitartean, soinu frogetan ariko gara hementxe Aiertekin, eta urrengo orduan musika, eta zuzeneko musika ere hementxe izango ditugu, zuekin elkarbanatzeko. Ongietorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan, telefonoaren bestaldean olatz arka lankidea izango dugu. Kontatuko digu berak pixka bat zertan ibiltzen den, baina gaur guk bere kantu kutxunak ezagutu nahi izan ditugu. Beraz, entzun dezagun, telefonoaren bestaldean zer kontatu digun olatzek. Iepa txaldea ontzemuz. Nire izena Olatzarka da, bigarren hezkuntzako eta batxiergoko irakaslea, eta txalapartaria. Oain izango izkizuet nire lau abesti gustukoenak. Lehenengo abestia, Dire Straiten Sultanos Fuin, eta ikiarri gustatzen zaita egia esan aitai gogorazteialako. Beti bideian gindua zenian tope jartzezun, eta egia esan momentu oso politiak etortzen zaizkitela burura abesti honekin. Shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime sound of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down. Competition in other places, but the horns, they blowing that sound. Way on down south, way on down south, London town. You check out Guitar George, he knows all the chords. But it's strictly rhythm, he doesn't want to make it cry or sing. If any old guitar is all he can afford, when he gets up under the lights to play his thing. And Harry doesn't mind if he doesn't make the scene.
with the Sultans, with the Sultans of Swing. Bigarren abestia Breno Mirandaren Another Day in Paradise, berez estinen abestia da, baina, bueno, hau bertsio modernoago eta animatuagoa da. Eta honekin udara etortzei burua, eta horregatik asko gustatzen zait. She calls out to the man in the street. Sir, can you help me? It's cold and there's nowhere to sleep. Is there somewhere you can tell me? Oh, think twice. It's just another day for you and me in paradise. Oh, think twice. It's just another day for you and me in paradise. She calls out to the man in the street. Sir, can you help me? It's cold and there's nowhere to sleep. Is there somewhere you can tell me? Oh, think twice. It's just another day for you and me in paradise. Oh, think twice. It's just another day for you and me in paradise. Hirugarren abestia, Siberrutzen Siberua.
Beste klasiko bat, baina, bueno, hau ere bertsio berria edo. Eta hau, bueno, Xiberrutza asko gustatzen zait, baina bereziki abesti hau ere kotxean tope jartzet nire mutiakin, eta kriston parra botatzituko beste honekin. Eta horretik, hauxe. Parisan txartu nintzan kurazez beterik, plazerrez goxe eta burian harturik. Behar niala halak gera bizi bostetan geroztik, nigarre egiten dit Xiberrua zure. Bostetan geroztik, nigarre egiten dit Xiberrua zure. Agur, Xiberrua, bazter gizetako sokorrik eigerena. Agur, txolekia, zurirititenea metxiko zuenak. Iho, zen erditik, bostetan elkideita da zun asperena. Zizgeroztik, biziniz tristerik, abandonaturik, ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Palazio ederretan gira alojatzen, eta segur gorratik haide freska hartzen. Gainberra sokinik behitzait iduritzen, horri gainen nizala agitzen. Benez tira heben, bazterrak berdatzen, txoria kantatzen. Benez tira heben, bazterrak berdatzen, txoria kantatzen. Agur, Xiberrua, bazter gizetako sokorrik eigerena. Agur, solekia, zurirititenea metxiko zuenak. Biho, zan erditik, bostetan elkideita da zun asperena. Zizgeroztik, biziniz tristerik, abandonaturik. Ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Ametxalak ginezak ni ataratzera, ere azken egunak hani garaitera. Horriko txorriarren kantuz behatzera, parka ditzan nik ekin ikarako. Xiberotarrak haintzinian gora, eskualdun bandera. Xiberotarrak haintzinian gora, eskualdun bandera. Agur, Xiberrua, bazter gizetako sokorrik eigerena. Agur, solekia, zurirititenea metxiko zuenak. Iho, zan erditik, bostetan elkideita da zun asperena. Zizgeroztik, biziniz tristerik, abandonaturik. Ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik.
Aspaldiko kantua. Zuek entzun duzue kantu hau, zimpum, zimpum. Eta guk emaiten diziege hori eta xiberoko erran, xiberoko maneran. Agur xiberua. Eta azkenak epajunkeran trikitilariak gera, sorginekin abestutako bertsioa, eta azkenean trikitixa eta asko gustatzen zait, eta abesti honek bereziki ere oso pozik jartzeia. Así que hau izango litzaken ere azkena. Mila esker Olatz, zure gomendioak gurera ekartzegatik eta zuri entzule urrengo astean entzungo dugu elkar. Bagoaz, Kepa Junkera eta Sorginak elkarrekin kantatzen duten Trikitilariak gara abestiarekin. Ondo segi eta aio! Trikitilariak era Euskal Herrian sortu bat, batez ere
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Etxeak ditut kalean erantzuten dizut zerako mina mailua bizilagunarena denean kaleak ondartzen nau nik ezin merezi hau suminak. Musika batzuetan autodefentsa bilakatu daiteke. Hitz zorrotzak eta denetariko doinuak uztartuz, musika, tresna edota arma bat izan daiteke. Gorputz disidente, langile klase eta gorputza objektu politiko gisa ulertuz, Somateka izeneko albuma atera zuen Aiert Alberdik azaroaren 27an. Kolpe guztiak ezin ditut nik hartu, autodefentsa ezaginen gu. El Tigre Estudioetan osatu du lehenengo bilduma hau, eta horrez gain, La Furia artistaren azken diskako 4 kantutan ere parte hartu du, hoietako batean ahotsa jarriz. Pop elektronikoan murgildutako doinuak entzun ditzakegu eta gorputz disidentearen figura etengabe agiri da. Doinu leunak ere badaude, ahots leun eta prozesatu batekin, euskaratik eta zapalduentzat abesturik organikoari tarte bat eskainiz eta bizipen pertsonalak tarteko. Politika modu oso pertsonalean jardun du, agian norbera politika delako. Eta hementxe dugu, estudioan Somateka diskoa aletzeko, Aiert, egunon eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Zer moduz gara? Onda, egisasan gustora hemen egotiarren. Ederki, Aierte, bere alasiko gara diskoa bera mamitzen, baina gonbidatu guzti egiten dizkigu 2 galdera, eta gaur ere Goiuri prest ikusten dut, eta irrikaz galdera horiek zuri egiteko. Bai, eta nik Goiuri galderak egin aurretik, igual aitortzat egin behar dugu, ze oraintxe Chicagora bidaiatzen ari den Eire Maia Manterolak, aztertu du, guk bezain beste edo gehiago, lan hau, idatzi du sarrera hau eta utzi dizkigu hainbat eta hainbat ardatz entrevista ontarako, beraz hemendik, bueno, ez da entzuten hariko, zegazkin barruan doa, baina muixu bat eta lo egongo da, Eire Maiari, 2 astetan bigarren kafetik urrun izango dugu, baina bueltan etorreko da, besterik gabe. Bai. Aitortza egin da. Noski, oso ondo. Goiuri, zu galderak. Bale, lehenengo 2 galderak ez daukatenak musikarekin zerikusirik, ala, bueno, agian bai, zukala erabakitzen baduzu. Lehenengo galdera. Nola gustatuko litzaizuke edo nola irudikatzen duzu zure hileta? Hau da, zure funerala, zure agur festa, dana dalakoa, nola irudikatzen duzu? Hori da, lehenengo galdera eta bigarren galdera da, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo balute, eta esango balizute, pelikula bat egingo dugu, baina ez pelikulak ezin du izan jaiotzatik orain arte. Izan behar du, bizitzako etapa zehatz batean oinarritutakoa. Zein etapa aukeratuko zenuke? Potenteak dira galderak, badakigu. Ieta esango nek igual, ez dakit, ospakizun itxurako fijo tipikoa dala, oza, erabilela zoi berrexia esaten baina. Bueno, jendeak esan digo, ez nik nahi dut, jendeak negarra egitea, bueno, gutxik esan dute, oraintxe uste dut, bai, outsiderra dela negarrarena. Denogo dela gehiago ieta festeroan, baina uste dut behar dugulako ere eredu aldaketa bat. Ospakizunerako arrazoi da. Ez dakit musikala ez da baino, politikoa oso ietaren kontzeptua. Hautsi behar dugu, ieta katoliko txungo hauekin. Bai, eta bat ez be, ulertuta hori, pues, eriotzak gien dauela, pues, hemen, ona india hau edo hemengo hau, berezi, oza, berezi ez, iken dauela, hemengoa. Orduan, hortik, bai, guztago izaten, pues, espazio, maitasun zuetako espazio bat, como, eta disfrute espazio bat, eta igual begira pelikulean ari, honek gaztarua bera ontxe bizilen abiela, porque bestela ez dakit esan ondiok. Espera dut ondiok luzaroz analizati hau. Zora garri. Posible alda, ardura baina errugabe. Bueno, Aiert, esan dugu, hilabete pare bat badira, iragan urteko azaroaren amaieran, atera zenuen diskoa. Ez dakit, disko atera berri honetan, arrezkero ze sentsaziorekin zabiltza? Gustora, gizasan, guran eben diskoa
jaguran eben disko batara, batez be lagunak eta ingurukoak entzun alizateko, esaten motzut, eta batez be oin zehose ukiteko aurkesteko eta holtzatan zehose proiektu oso batekin edo fateko gogoakin. Eta zer nolako feedbacka hori ere izaten da, ez? Zuk esan duzu gauza bada erakusteko gogoa izatea, eta gero feedbacka jasotzere tokatzen da. Egiz esan galdera honi kostau gizat beti erantzutia, baina esan honeke oso posik, oso espero neben inguruan, baina zebetiak otu azkenean espektatiba bat edo, baina posik eta gustora inako lanakin. Irek azpimarra egin du, sarrera horretan, eta uste dut azpimarra ondo eginda dagoela, ez? Gorputz disidentearen kontzeptuan, ez dakizuk horrela definituko zenuken, baina badago, ez? Gorputz disidente, zapalduei, ez dakit nola deitu, horrei kantatzeko joera bat, eta galdera, nondik eta nora kantua horrela egiteko beharra edo aiert? Biharra nundik biztira upenetik, nire gorputzetik abesten dut, eta nire bizilekutik abestu enean ez dakot besterik hortik kantaite baino. Eta nora bai da erabaki bat, eta nora, edo bisak dira erabaki, baina nora bai da bai gerturaketan da gehiago erabakira, eta nik oso argi neukan nik nire klase interesen arabera ingo nebela musikia eta horri kantauko notzala. Nik aipatu dut galderan beharra edo, baina ez dakit beharra edo naturala den. Organikotasunera aipatu du Irek, eta igual badago hortik, ez? Kantatzen duzula zure posiziotatik edo. Beharra, erabaki bada, hori argi dakot, eta egin dut, ustotelako, nire interesen arabera, ustotelako nire interesa diala danonak, baina, danondako nura gara segurote zen. Baina bereziki, azkenian kokaketan zaren espazio horretatik eta leku horretatik, zure gorputzan zaurisak igarten dian musikan, eta egin dozun sorkuntza osoan. Ez dakit, disidentzia horretan, uste dute, eta pixkate egiten duzun musikaren estetikan edo murgilduta ere, badago errealitate bat musikan eta ahotsaren munduan, eta da, binarismoak ez diola ies egiten ahotsari, ez? Beti saldu dizkigute, baina heldu egin garela, emakumezko eta gizonezko ahotsak binarismo horretatik ezin ies eginda edo, ez dakit, autotunearen erabilera ahotsarekin horrelako registro agudo zein grabeetan jolasteko horretan ere badagoen disidentzia horren isla batez. Ni txikillatik abesten dut egizazan falsetiakin pila bat, eta orduan txikillatik eukidota hotza abesterakoan oso agudo, eta hasiera baten etzan autu bat, zan zehose oitura kontua. Baina, osan puntu bat bai, erabakin ebela hori esplotaitea gehiago, horren arabera eta ondiok impactua ondixoa izan deixen bai. Zuregatik abestia, okerazpanago gero eskeniko diguzun akustiko honetako kantuetako bat bada. Agian da, rezeptore gehien, jende gehienik kantatzen diozun kantua, badago horre nolabait erreferentzia oso garbia, jende askori, esango zenuke hor badagoela ziurrenik, abestiaren publiko objektibo oso zabala edo. Bai, esan honek kantu askotan, porque nik, usteot borroka askotan, edo zein sujetu hororik esat erreferentzia eta interpela esat borroka danetan, ze usteot, edo zein antolatu bidala. Eta horretara bideraketan dut kantu horo. Mea bai, egizada kantu enten igual modu zuzen hauian edo esplizitu hauian, aipaketan jutela, oinarte nere neu izatera eruan hauen, edo gaurko neu bilakatu nauen, eta bat ez be, babestu doztain edo ingurune hurbilan sentiu dituten, goxo sentiu dituten horreiri, bai. Musika bihurtu da, akaso azken urteotan aiart ez dakit,
nik uste dut konversazioek izan ditudala beti mikrofonetik kanpo bestelako artista lagunekin, baina disidentzia politiko, disidentzia korporal horietan ere musikak gero eta espazio gehiago mandiola disidentzia horri. Nolabait badagoela espazio hori aldarrikatzeko eta espazio hori nolabait bereganatzeko borroka eta arrakasta bat azkeneko urteetan. Uste duzu hortik erari garela? Bai, usteot hemen, usteot kriston meloia dala. Baina, usteot baita inbidala ezberdintasuna ordezkaritza eta benetan erroko iraultza edo erroko aldaketen artean. Segun ze interes eta segun ze zirkuito legitimaiteko edo aurpegi zuriketarako baliatzen bada gure existentziak, pues usteot ez garela zirkuito horrekin egon behar. Zu ikusteko gokoz, hemen agertu nintzen, Gasteizerako bidean, planak aldatu ziren. Diskaren kolorean murgilduko bagina, akaso edukiontzira edo pixka bat abiatuta edo, bago dualidade bat, ez? Alde batetik produkzio elektroniko, aipatu dugu autotunea, honek akaso ez du bakarrik estetika musikaletik, esan du besterik ere badagoela, eta alde berean xamurtasun asko ere badago diskoan. Zait horreka horren oso konsiente zinen edo oso gogotik egin duzun, ez? Nahi ote zenuen dualitate horretan murgiltza diskoa. Bai, batez be txikillatik eukidotelako gitarri albuan, eta orduan izan da niretako prozesu nahiko organiko bat, osea, gitarri eukidotu beti albuan, gitarrekin konposaketan dut, gitarrekin abesten dut, oltzara orokorrean be gitarrekin igoten naiz. Orduan niretako inkluso kantuak sortzerako orduan be, kantu askon kodiguak edo strukturia oso klasikoa da, osea, gero abestukoten zuregatik baten abestisa edo aman abestisa oso estruktura klasikoko abestisa dira. Eta horreiri gero muxatei buelto bat, produkzioakin edo ekoizpenakin, baina izan da txikillatik, nik musikan abia puntua hor eukidot akustikoan, eukidot gitarran, eta hori urten da, horrekin fusion hau da, oingo gaurkotasun dana. Aipatu du amaren egitura eta ama kantuari gara entzuten. Gogoan izan betirako gure isla ama. Jargi azpian begitara begiratzean, esan dako maite zaitut guztiak egi bihurtzean. Argitu nazazu bidea, momentu ilunenetan, besarkatu nire beldurrak bidean, galtzen naizen bakoitzean, urruntzen naizen egunean, jaron hor badezpada, gogoan izan betirako gure isla ama. Somateka aierten disko ari gara aletzen, eta ari gara berarekin diskoaren muin hori ere ulertzen saiatzen. Badago, soiltasunetik disko honetan, badaude konponketa konplexuagoak ere, baina muinera joan da kantuak akustikoan entzuteak ere emango digu muinetik, eta beraz lehenengo kantu bat ere eskatuko dizugu, aiert. Esai guzu, zein izango den entzungo dugun lehena gaurko elkarrizketa akustiko honetan. Zuregatik. Tira, bazuregatik entzungo dugu, eta badoa gure set akustikora, aia. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, aiert eta zuregatik nahi duzunean.
etxipen kantau eusten jarraitzeko aitzaki, eusten jarraitzeko aitzaki, etxipen kantau abesten diot arnasae areuenari, etxipen kantau abesten diot guri. Noran indoan arnasestuka horrokara, arnastea etxitzea bat daudola galduzkoaz, karrukitzerik ez bada nola. Latentzian badagoen gorpuzten du korrontea, latentzian badagoen bihar esnatuko dena. Bateit eko beharra, bat izan ezin izana, izan daien etxipen kantau eusten jarraitzeko aitzaki, eusten jarraitzeko aitzaki, etxipen kantau abesten diot arnasae areuenari, etxipen kantau abesten diot guri. Noran indoan arnasestuka borrokara, arnastea etxitzea bat daudola galduzkoaz, elkarrukitzerik ez bada nola. Latentzian dagoena gorpuzten du korrontea, latentzian dagoena borrokarteko frontea, latentzian dagoena gorpuzten du korrontea, latentzian dagoena bihar esnatuko dena. Hortxe entzun dugu zuregatik eta badator gure, elkarrizketa setera bueltan aiert eta elkarrizketarekin jarraituko dugu. Oraindik eguerdiko 12 bidean minutu majo batzuk geratzen zaizkigu eta tira, jarraituko dugu berarekin ezketan segituan. Sarraskiari ere lekua egingo diogu, Goiurik bere aierten letrak aztertu eta honekin galdera sorta bat ere prestatuko du. Barrekin du aierteko Goiuri, beraz, uste dut prest dagoela. Nik bai zuzen hainbat galdera egiteko oraindik, baina igual sarraskiarekin egingo dugu horrela? Ez, egin galderak eta gero erakutiko dugu. Tira, Ola Salvadorrekin badago kolaborazio bat, gaurko entrevista hau abiatzeko entzun duguna gainera. Kolaborazio berezi bat, bideoklipak ere indarra handia du, autodefentsa kantuan. Zergatik olatz, nolakoa izan da esperientzia hori, baina batez ere, lehenago ere, zergatik autu hori edo nolako harremana olatzekin? Lehenengo, neukalako musika referente moura Euskal Herrixan, eta nire, oindala urte, hasi zanetik edo, akorda naiz behin usakon nire herriko errekan entzunotzala lehen aldiz akustikoan, eta hortik oso txikian nintzela, ez da izmatuko nena, 13 urte, ez dakit, gutxi, ez dakit. Eta hortik aurrera, entzun izan dut bere musikia, eta orduan, bai eguen hor urbilpen bat, edo bai sentiken hemen bat ez begitarriatik eta bar, eta musika lasaixatik edo, bai igarten hemen urbiltasun bat, eta beste batetik, uste hotelako kantu hontan, bere emoko gorputzetatik abestu bizala bebai, eta horretik, luzatu xatezkoa, eta behak batez be
hobatu doztu. Iluna, izaki hori horrentzat, goa, seguru, abakarrik zuen. Berak ere abesten duelako gorputzetik, Olatz Salvadorrek, eta gian zagite referente elkarbanatuak baditu zen, baina Olatzek 2021 bateko hau aldiskoan sartu zuen Gata Katanaren poema bat, eta Gata Katanak asko hitz egiten zuen gorputza subjektu politiko bezala, eta gero Olatzek poema horrekin egin zuen eskuekin maitatzeari buruz, eta hori ere lerro artean irakurrita ere hori bada gorputza subjektu politiko bezala ulertzea, eraz, ez dakit erreferente elkarbanatuak, baina uste dut kolaborazio oso organikoa dela zuen bion artekoa, ez da? Bai, gaina ezagusun hau, erabat, de hecho Gata Katana bada nire erreferente bat, eta bai, batez be, dalako oso modu argisa, zela, aunque artistok ezin urten merkatu zirkuitotatik, badaku beste kapazitate, beste ogi batzutan eta beste espazio batzutan ezinana dela, edo ez hain modu esplizituan dela, politika ingekela horretatik, aunque zirkuitotik ez urten modu alternatiba ezin gorpuztu modu koherentian, bai aldozu bertatik berbain eta hori da horren adibide bai. Bide batez, Gata Katanaren liburuaren edizio berri bat, poema inedito batzuekin, eta duela jabete gutxi kaleratu zuten, ez da? Urte bukaeran edo izan den hau? Bai, baina polemikarekin. Bai. Bale, beste batera gutzi gudu orduan. Badaukagu, bigarren kafean honi heltzeko aukera beraz. Aizu, La Furiarekin ere harreman esto daukazu. Horre badago, lotura bat, eta badago lotura koherente bat ere. Bai, zautu gizesan elkarra zautu ginen kasualidades, zagoneke, kasualidades, esto debagoinako musika danbakan, musika festival baten edo, musika lehiaketa baten berezan, eta behauen paimaiki demoura, eta hortik, izan zen, gizesan hasieratik ingeben oso besarkatu ginen oso fuerte, eta hortik aurrera gizesan lagun, oin gaur egun da oso hurbileko pertsona bat, lagun bat, oso gertuko eguneroko pertsona bat, eta izan zen, adibide garbisa, zela klase elkartasunak eta maitasunak dakon erro iguala. Zuzeneko etara begira, disko hau garbi dago zure buruan aier, aipatu dugu lehen autotunea, aipatu dugu, ahotsarekin egin zuen jolas hori, diskoaren produkzioan sintetizagailuak, elektronikak bestelakoak badaude, badatoz etorkizunean zuzenekoak, badaukazu garbi nolakoak diren, prozesuan dago, prozesuan zaude? Bai, nagon diok izan kontzertuak lotzen eta horretan, baina bai oso argi dakot hori jotia gurotela jo espazio ezberdin pila batetan eta garbi dakot gurotela elektronika hori gorpuztu bidala bebai estrenatuk izan. Bakarrik hasiko naiz, hori erabakita dakot, eta ja banabil katxarrakin jolasian, dana preparaien, eta gitarria behal eukikot. Ze ona, ze gogo, gorpuzten ikusteko. Uste dut Goiuri iritsi dela momentu hau. Sarraskia. Zan. Esan da bezala, Goiurik letrei heldu, eta hortik abiatuta egingo ezkizu galderak. Baina txintxoa izango naiz, eta hasiko gara abesti zaharrenetik, ala ulertu dudalako, nik uste dut ama abesti zaharrena dela, duela urte batzu konposatu eta idatzi zenuelako, eta bertan kontatzen duzu adibidez, abuztuak 17 izan behartzan gure eguna, inbeste gogorekin netorren zu ezagutzeko ama, azkenian egun batzuk aurreratu nintzen, zu ikusteko gogoz, hementxe agertu nintzen, Gasteizerako bidean planak aldatu ziren, eta
gustatuko litzaidake, bueno, abestiak ja kontatzen du bastante historia, ez? Nahiko agerikoa da, baina, bueno, zergatik erabaki zenuen Amari kanta hau abestea, eta uste duzu oso desberdina izango litzakela kanta hau gaur idatziko bazenu? Gaur idatziko esango neke, igual aldatuko zala struktura klasiko horreik, ustotelako, komposaketak inebela eta letra aldetik bai, egiza esan. Osa, igartzen da 13 urteko persona batek, osa, ume batek edo, aurre gazte horrek idatzi dauela. Baina ez edo zein 13 urteko norbaitek, Nik ez nituen idazten horrelako abestiak 13 urterekin. Ez dakit, baina nik oso argi neukan ez duela aldaketarik euki behar horrek, eta horretik ekoizpenian be oso garbi dauze, erakusten dau, badako xamurtasun horretatik eta badako, maitasunan alde xamurrenetik, eta hori erabaki neben kantuanekin itia, eta Amari zeatik, izan, beak emundoztan danatik, beak ez banostan emuten emundoztan dana, txaten kantua urtengo hori fijo. Hori batetik, hau da estimulo onak eta onurak eta babesa Amarengatik, baina beste batzuetan nabaritzen da babes falta hori, eta badago esaldi bat izugarria dena zelako mina mailua bizilagunarena denean. Eta hori da oso esaldi potente bat, ze hala da, hau da ondotik datorrenean mina gehiago ematen du. Bai, eta bat ezuen minari erantzuteko falta, oza, mina erantzuteko bermerik eza eta babesik eza, oza, da gehiago, mina luzaketan da, gero ezin zarelako defendiu beste minorkatik edo osatu, bai, beti nik uste dala, bidiak dakon gauza gogorrenetarikoa ez, bidian galtzeia edo ikustia jente batek ez dauela zurekin jarraituko bidean alguan, eta inkluso igual bidea oztopatuko txula. Baina, horretik sortzen da kantu hau. Pentsatzen duzu noizbait, min hori sortutako norbait, zure bidean oztopoak jarri dituen norbait bere etxean egongo dela abesti hau entzuten? Ez dakit, no sé, baina enabil bape maia individualian berbetan. Pertsonala izena bizanakin. Hori da, ez dakot, de hecho, ontsa bertan inor izena bizanekin. Da gehiago, asko hiri idatzilako kantuat, eta klase ezberdina idatzilako kantuat. Kanta batean aipatzen duzu auzoa hiltzeko kaleak bizirik egon behar dira, bida kantuan, eta gero abizena kantuan esaten duzu kaleak utxik, mindurik baute dago herri oso bat hiltzerik iruditu zait, kontzeptuak antzekoak direla, baina pixko kontrapuntuan ez, batean kaleak bizirik aipatzen dituzu, bestean kaleak utxik, nola daude kaleak 2025-ean? Nik uste bizirik, bai, a ber, esperot, utxik egon arren etxeak betiak egotia, baina zagonek egin bizirik ustot badauela herri bat 8.000 herri bat, zagonek gurotesan herritar pila bat mundu osuan dauzenak benetan amesten eta benetan ametxorretan ametxori gorpuzteko gorputza jarten eta kalera urteten, bai. Zora garre. Eskerrik asko. Aizue, eguerdiko mabiakoren bai, adizezki hurbiltzen eta uste dut aierti bigarren kantua eskatu behar diogula agurtu horretik. Zein izango da eskeniko diguzun bigarren hori aiert? Latentzia. Latentziarekin agurtuko gara. Ez dakit entzuleak kantuaren inguruan zerbait jakitea nahi duzun, edo bere horretan entzutea, hauxe da momentua. Dala etxipen kanta faltsu bat, dalako helburua oso argiako lako borrokarako arnazgune modura funtzionoko dela, eta orduan bide horretan ezinbestekoa izango dana.
Latentzia entzungo dugu, Aiert, mila esker, plazer bat izan da, zuzeneko hiek ikusteko gogoz geratuko gara, eta heltzen direnean ere, izango dugu. Bigarren kafeak hartzeko, eta harremanetan jarraitzeko aukera. Eskerrik asko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, agurtzeko kantua Aierten, Latentzia. Nahi duzunean, Aiert. Mindu gabe esan nahi dizut barnetik nor zaren ikusten zaizurrunetik biura horrekin betian ezberdin begira da guztiak atzetik ezakit nola egin izan ezin nabil inork ez ditau nola egin irakatsi ikasielako neskengatik auzoko atxoengatik herriko atxelotuarengatik hizkuntza batengatik guzti horrengatik gaur naiz zuregatik naiz hemen nineu boro birdian zuek zutik geldirik begira beti berdin noizutziko diozue horrela begiratzeari naiz baina nekatzen hasian ork moztuko dit gaur garrasia inoiz ezin goduzu isiarazi herri baten abestia ikasielako neskengatik auzoko atxoengatik herriko atxelotuarengatik hizkuntza batengatik guzti horrengatik